Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon guztioi, ongi etorri bigarren kafera. Osteguna da, asteburua gertu dago. Azken txanpa arraun! Astea indartsua hasi genuen. Astelena alaitu zigun Irulegiko eskuaren albisteak, baina eguna joan eta egunak etorri indarrak agortzen joan zaizkigu. Bai, gainera gaur osteguna da, amonaren eguna, eta hori ospatutzeko ez goaz lanera, ez goaz lanera. Osteguna, amonaren eguna, hori ospatutzeko ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera. Ostirala. Ai ama, ez dakit zenbaretan abestu eten nuen kanta hori ikasle nintzela. Ba, Oiana, sentitzen dut, baina ongi etorri berriro eskolara, Gaur, azaroak 17, ikasleen mundu eguna da. Egun honen helburua gure gazteak omentzia da, eta doako hezkuntza baten aldeko borrokan ari diren ikasleen mugimenduak goraipatzea. Gora munduko ikasleak! Gora! Euskarak behar du hainbat aldiz bultzakada bat. Euskarak merezi du urtero kilometro bat. Egun honek 1939an du jatorria. 1939ko martxoan, armada alemanak Bohemia eta Moravia inbaditu zituen. 1939ko urriaren 28an, Praga nazien okupazioaren aurka egindako erresistentziaren lekuko izan zen. Milaka herritar atera ziren kalera, tartean 100 ikasle. Debekatuta egon arren, eta debekuak oso zorrotzak ziren garai haietan, parte hartzaileek Txekoslovakiaren ezarpenaren urteurrena ospatu zuten, eta argi utzi zuten ez zeudela ados Alemaniar okupazioarekin. Kanpora Hitler, gora armada Txekosloveoa, errepublika libre baten alde. Hauek izan ziren Txekosloviako herritarrek urriaren 28an Pragan oihukatu zituzten leloetako batzuk. Eta bide batez euria hasi da. Bai. Tira, Txekosloviako herritarrek urriaren 28an Pragan oihukatu zituzten lelo haiek eta ondorioz naziek gogor erantzun zuten, jendetzaren aurka tiro egin eta jende asko zaurituz. Horien artean Jan Opletal zegoen Karolina Unibertsitateko medikuntza fakultateko ikaslea. Opletal 2 aste geroago hil zen zaurien ondorioz, 1939ko azaroaren 11an. Gertaera triste horrek erresistentziarekin jarraitzera bultzatu zituen ikasleak. Azaroaren 15ean, Opletalen hileta egunaren biharamunean, okupazioaren aurkako protesta berriak antolatu zituzten ikasleek Pragan. Azaroaren 16tik 17irako gauean, naziek 1200 ikasle atxilotu eta kontzentrazio eremuetara bidali zituzten. Ikasle mugimenduaren buru ziren 9 ikasle exekutatu zituzten. Txekiar Errepublikako unibertsitateak itxi egin ziren, eta horrela jarraitu zuten Bigarren Mundu Gerra amaitu arte. Tamalez Jan Opletal asko daude historian zehar, horietako bat da Michiko Kanba, 1960ko ekainaren 15ean poliziak Tokion Kanba, 22 urteko ikaslea hil zuen. Michiko Kanba Tokioko unibertsitatean gradua ikasten ari zen neska gazte bat izan zen. Ekintzaile komunista zen, eta gaztetatik parte hartu zuen ikasle mugimenduetan. Tartean, Anporen protestetan egon zen.
Japonian, 1949-tik 1960 bitartean egindako protesta masiboak izan ziren hauek. Japonia eta Amerikako Estatu Batuetako segurtasun itunaren aurkako protestak izan ziren. Eta horietan hil zuten poliziak kanba. Bere heriotzak Nobusuke Kishi ministroaren dimisioa bultzatzen lagundu zuen, eta Dwight Eisenhower Estatu Batuar presidenteak Japoniara egindako bisita planifikatua bertan bera uzteat derrigortu zuen. Handik urte batzuetara 1989an Txinan oposizio talde batek manifestazioak egin zituen apiriletik ekainaren laura. Eta Txinako agintari militarrek bortizki zapaldu zituzten elkarretaratzeak. Matxinada zapaltzeko tankeak bidali zituzten Tiananmen plazara, protesten epizentrora. Oraindik ez dakigu zehazki zenbat pertsona hil zituzten. Iturrien arabera, 200 eta 2.600 artean, eta zaurituak 7.000 eta 10.000 artean izan ziren. Nazioartean, Txinako gobernuaren jarrera gaitzetsi zen. Eta 1989an tankearen aurrean zutik irauntzuen manifestari gaztaren argazkiak World Press fotosaria irabazi zuen. Throw your love around. Love me, take it into town. Eta gurera ekarrita, 1985ko martxoaren 29ko gauean, Galeko kide bat Biarritzeko Les Pirenes tabernara sartu zen eta bezero batzuei tiro egiten hasi zen. 3 pertsona zauritu zituen, eta Benua Pekastain, 21 urteko ikasle gaztea, hil zuen. Hurrengo egunean Xabier Galdeano kazetaria hil zuten. 85ko martxoaren 30ko arratsaldean Benua Pestainen heriotzaren aurkako manifestazioa antolatu zuten Baionan. Galdeano horren berri ematera joan zen, egin egunkarirako. 7 inguru Donibane Loitzuneko etxera itzuli eta etxera sartzera zijoala, auto bat haren aurrean gelditu zen eta bidaiarietako batek tiro egin zion buruan eskopeta batekin. Galdeano berehala hil zen. Galek hilketa aldarrikatu zuten. Todo este sábado me lo voy a pasar privando en mi casa hasta reventar. Ya estoy harto, no quiero salir más. Siempre lo mismo. Egun hartan, Kortatuk kontzertu bat eskaini behartzuen Arangoitzen, barrikada taldearekin batera. Eta beraz, asanblada egin zuten kontzertuarekin aurre egin ala ez erabakitzeko. Errefuxiatuek Euskadin bizi behar dute, lelopean antolatu zuten kontzertua eta familiak esan zuen Galdean hori egin zizaioketen omenaldirik onena musika egitea zela, beraz, kontzertua eskaini zuten. No hace falta que nos lo diga nadie. Ya sabemos que es un patadero gratis. No cambiará nunca esta situación. Eta ikasleen eguna ospatzeko atzera begira jarri ostean, gaurko gonbidatuak ere aipatu beharko ditugu, ezta? Bai. Maite Larbururekin hitz egin dugu. Loti Errena aurkeztuko digu Zarten lehen kanta bateratua. Eta Maria Romero Laspiur dator eta bi gai landuko ditu zinema eta museoak. Film askotan ikusi ditugu museoak eta galdetu nahi dizuegu, bururatzen altzeizue baten bat. Eta arte eszenikoetan holtzaren atzean dagoena ere ezagutuko dugu gaur, konpainian dabilen Naia Muñoz Muruarekin. Kafea edo tea hartu bitartean. Azaroak 17 ditu gaur eta osteguna da dagoeneko. Ongi etorri guztioi bigarren kafera naiz irratian zarete.
Zuekin, jaun Andreok, gaur nire sormen konplejoak areagotuko dituen emakumea zetzait okurritzen nola aurkeztu Oiana Maritorena egen be. Arratsaldeon. Arratsaldeon, Oiana. Goiuri ezei zarandia, Arratsaldeon. Kaixo. Uy, ze xosito gauden. María Romero Laspiu, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Joder, ¿cómo estamos? Batxiri buelta iruko hitza egin eta mortal batean eroritan ere aulkian, izketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio, lurbide gaur bigarren kafeak 472 du, azaroak 17, arratsaldeak 4 eta 16 minutu edo 16 eta 16. Eta pentsa, izketan jarraituko ban urrengo 5 segunduetan lortuko genuke zera, eguneko momentu mitikoa. Oraintxe dira, 16 eta 16 eta 16. Ongietorri, bigarren kafera. Zaborrezko mustroak oka egin digu, gaua dira susto bat, gezurra gali du. Ligator usaina zenbat ezarratu, ez da arriskurik baina, leioak zarratu. Herriak, erantzunkizunak behar ditu, Zaldibar argitu herriak, erantzunkizunak behar ditu. Oiana Maritorena genbe? Zein da zure maite duta? Jo, zuk bat sakon egingo ez dut, ageo nahi esan jaz originala etzea alatu ezakizor. Bueno, baina ez bat originala izango Inigo, baina lehen hola pixkat momentu baten aipatu deu, eta batzutan, bueno ez, nik uste dut beti oso garrantzitsua dela, zerbaiten parte zarenean, sentitzea horren parte zarela. Eta niri behin baino gehiagotan gertatu zait, enpresa batzuetan lan egin dudanean edo pixkat, kanpo edo sentitzea edo ez pentsatzea zure lana merezidun bezala du baloratzen dela. Eta gaur justu, mezu bat jaso dut gonbidapen batekin, ni udan enpresa batean lanean aritu naiz, goazenen, hain konkretuki, pausokarentzat. Eta justu, batzutan horrelako talde handiak daudenean eta oso erraza da, kanpo sentitzea edo ez pentsatzea taldeko zarela edo hori. Eta gaur justu pausokaren aldetik gonbidapen bat jaso dut Gabonetan egingo den ekitaldi batentzat eta sekulako ilusioa indit. Eta begira ze sinplea den jendeaz gogoratzea mezu batekin eta bakarrik esatea nahi baduzu etor zaitezke ona. Eta horrelakoak uste dut gehiago zaindu behar direla. Eta jendeari esan eta sentiarazi, denon artean egiten ditugula askotan gauzak. Ze, telesail batean ez dira aktorea bakarrik egiten dutenak, edo enpresa batean ez dira bakarrik ez dakin hor lanean dihar dutenak ez, taldeak gara. Eta uste dut hori baloratu behar dela eta esan egin behar dela. Eta aitortu. Alberto gertuko etxeko behar ditu, Zaldibar argitu herriak. Nik maite ditut memoria mantentzen jarraitzen duten jende horiek, eta gogoratu naiz gaur edo zein egun bezalaxe jargenezakela Zaborrezko monstrua kantu ederrau, eta gogoratu ez, Joaquin Beltrani buruz ez dugula gehiagorik inoiz jakin, Alberto Sololuzeren arrastoak topatu zituztela, han Zaldibarko desastre erraldoi horretan, eta hortiak igarotzen direla, eta tira, ez dugula horre, ez dakit, justizia sentsazioa izango, ez dakogun bezala Pablo González kazetaria Polonian hilabeteak eta hilabeteak inungo nazioarteko justiziak onartuko eta ulertuko ez luken egoera batean, eta nola isiltzen den orokorrean hotxori, egia esan, azten ditugu gauza gehiegi, baina tira, notizia honen bat aipatzearen, gaur entzun dugu, Arabako epaitegiak kautelazko neurria mantendu duela, zera basurtuko ospitalean
kardiologia zerbitzua mantentzeko, kirurgia zerbitzu hori mantentzeko, eta bertan eskatutako kautelazko neurri horiek onartu dituela, eta behintzat poza ikusi dugula medikoen artean, Osakidetzaren ospital garrantzitsu den batean Gotzone Sagardui sailburuak esan du, onartzen dutela epaia, baina ikusiko dutela horri aurre egiteko neurriak plazaratzen dituzten, hain zuzen ere, honen egiten ari omen direlako euskal gizartearen osasunerako. Eta egia esan, pixkat ere flipatu dut, zen notizia onadan bezalaxe, batean sentitzen dut, ez dakit paretaren kontra jo da bilela norbait, ez, eta Osakidetza ahultzen, zerbitzu publikoak eskasten, inoiz izan ez ditugun itxaronaldiak dauzkagunean, jende atentzio mediku faltaren ondorioz ari denean bere osasuna galtzen eta zergatik ez horren ondorioz hiltzen, esatea epaitegi batek esan dizunean ez hau hemen mantenduko duzue hori egiten ari zinetela euskaldunon osasunaren hobe beharrez, ziniko xamarra bintzat bada, eta hori ez dut maite, baina maite dut tarteka epaitegiek politikarien erabakien aurrean tinko hartzen dituztenan erabakiak, eta positiboki borobiltzearen maite dut hori. Goiuri ez izarandia zein da zure maite dut da? Begira, ni atzo egon nintzen hitzaldi batean, prostituzioaren inguruko hitzaldi batean, eta entzuteko aukera izan nuen, bi pertsona etorri ziren hitz egitera, Amelia Tiganus eta Aurora Iturrioz, eta esan behar dut Tolosako topikaretoa gainezka zegoela, eta uste dut norbait kanpoan geratu zela, lekurik ez zegoelako, eta hasteko hori izan daiteke lehenengo maite duta, hau da gaiak hainbesteko interesa piztea jendearengan, ezagit aretoak betetzen direla ez, bi pertsona hizketan entzuteko. Bi emakume hauek oso diskurtso desberdina daukate, bat despenalizazioaren aldekoa da, eta bestea abolizionista da, eta han ziur nago entzutera joan ziren pertsona askok dagoeneko euren iritzia dukiko zutela ez, nire kasua adibidez, ni badakit zein aldetan dagoen, baina oso interesgarria izan zen bi aldeak entzutea. Eta oso interesgarriak izan ziren bai Amelia eta bai Auroraren hitzak. Eta datu ez haratago, datuetaz ere hitz egin zen, horrek ere garrantzia du, ezta? Datu ekonomikoek eta ez dakit eraso sexisten datuek, eta horrek guztiak eragina du. Baina horrez gain, maila agian ez dakit teorikoago edo filosofiakoago batean Amelia Tiganusek gogoratu zidan askotan pentsatu izan dudan kontzeptu bat, eta dela 3 gauza nahi ditugula, direla berdintasuna, justizia eta askatasuna, baino orden horretan nahi ditugula. Nahi dugula lehenengo berdintasuna, gero nahi dugula justizia, eta gero ia iritsiko dela askatasuna. Eta ezin dugula askatasuna aldarrikatzen egunero, ez balin badaukagu berdintasunik, eta kasunetan, zentzu gehiago hartzen du horrek, ez? Joera bat badago, emakumek bere gorputzarekin nahi duten egin dezatela, eta orduan prostituzioa aukeratzen balin badute, hori bere askatasunaren izenean, oso ondo dago. Baina nire ustez ez, eta horretarako behar dugulako berdintasuna eta justizia, eta gero iritsiko da askatasuna. Beraz, ez aztu 3 kontzeptu horiek. Bitzitxusiren artean, irrifare konplize bat, hitz joko basati bati. Nire izanik ez karteletan, nire izanik ez papeletan. Maria Romero Laspior, zein da zure maite dut da? Bueno, nire maite dut da. Ez que batekin etorren pentsauta, baina gero, de repente, beste bat torrekata gutu da. Ze justo, hori, esan detzueten da. Tena nahi trenetik ez da esan dut euria, eta justo etxian eguala baskaltzen esan dut. Nekan erropa guztia tenderetian. Eta esan dut, ez dago pintarik euririk ingo duenik. Eta gero ipini nahi holan esan dut. Badezpada, barrura sartuko, bezala, gero diskurtua jaso. Eta eskerrak. Eskerra bisa baten desta, urtu esunean erropia. Venga, fia bitxen zara, eta de repente urixazten danean, jolin. Nire maindire txuri-txuriak usain goxo-goxoarekin. Hortxe daude momentu honetan, zintzilik lehiotik kanpora blai eginda ziurrenik dagoeneko. Baina ze politia geratzen diren, kalera iritsi eta ikusten dituzenean hor zintzilik dantzan maindireak.
orain- hori, eskerrak nik kendu ditu dela, ze uste dut egun hauetan, eguneron euria ingo. Bai. Maria, txiki punto zuretako. Orduan, maite dut horrekin edorren pentsatzen, ilusioen desalako pentsazia, sorte hona bidotela. Eta gero beste nire maite dut bat, da, askotan egun txar bat daukasunean, holan ez, edo estres asko edo notizia txar bat ematen dezutenean, edo, bueno, ez dakit, ez? Eta umeekin juntatzen zarenean edo biltzen zarenean, ez? Eta zelan derrepente umeekin interaktuatzia eta jolastiak beste mundu batera eramaten detzun eta ez dakit alaitasuna ematen detzun. Osea, niri askotan pasatzen nire jobekin, igual nahuela superestresauta eta egun osua burua 12.000 gauzekin beteta, eta jota nahi beraien gana jolaste dut pixkat, eta eski dana simplifikatzen da, eta nire problema guztiak askotan astu itxen jataz. Eta zelako politza dan, sentsazio hori ez? Osea, umiek transmititzen duten sentsazio edo alaitasun hori. Horre dira nire maite dut. Bizi nahi du libre, bizi nahi du libre, bizi nahi dut libre. Jo, bani maite dut entzulek horrelako mezuak bidaltzen dizkigutenean esan deate. A ber, Inigo, lehen esan dek eguneko momentu mitikoa 16, baina gaur 17 izan da, ez alda mitikoagoa, 17. Ba, eta itezek eskatu zarratxaldeko 5 eta 17 minutu eta 17 segundoetan ere, egingo dugula ipamena eguneko momentu mitiko horre. Ez gogoratu. Dago, juribilikoa nahita, Bai, ez da izar kontatzen nina hasteko, ez da dutuko espanu bezala, Oiana, Goiuri, zuek oso bertsozaleak zarete, lehiaketa, txapelketa nagusi honetako hainbat kanporaketetan eta ibili zarete bertsoak ikusten, larun batean Amurrioko saioa oso saio potoloa da. Bueno. Larun batean Aitor Bizkarra gongo da, eta Aitor Bizkarrak aurreko saioan segulako Mundu aldatu. ikusmina sortu zuen, bai, mundu aldatu zuen larun batean Durangon, baina gero mundua berriro aldatu zuen aste honetan, astelenean Twitterren irulogiko eskuari buruz egin dituen txisteekin, eta ja ez dakit jendea bere zalea eden edo bere aurka dagoen. Baina, bueno, hori ere, Amurrion ikusiko dugu agian, adibidez, nabarituko da jende artean. Bueno, bertan izango dira Aitor Bizkarraz gain, okerez banaiz, Miren Artetxe, honintzen beita, Oian Eibaran, Agin Laburu eta Alaia Martin. Sekulako saioa izango da, zen nivela. Bai, gu bat ditugu sarrera 2, zozkatzeko, gure entzulen artean. Bai. Eta Sarrera bikoitza. hori da, sarrera 2, baino garaile bakarra izango du. Bai. Sarrera bikoitz, bat. Edo, 2 sarrera garaile berak jasoko dituena. Hori da. Eta, zuek sarrerak lortzeko egin behar duzuena, honako bertsoaren amaiera asmatzea da. Eta behin bertsoaren amaiera asmatzen duzuela, WhatsAppa bota behar duzue. Eta segituan esango dizkizuegu WhatsApp zenbaki horiek, baina lehenengo bertsoa entzungo dugu. Ez dit egin grazi, aitzaki hobeak jartzen, beharko nuke ikasi. Ez dakit egoera hau, ia nola iragazi. Goiuri, kontuz ez esantzuk amaiera, Gauza honik ezin baitut, honetatik irabazi. Ta aitzakiak pentsatzen, ere nazkatu naiz kasi. Begiratu dit ta zuzen, Aitor ze ariotea izi. Gintonika bota diot bere izotz eta guzi. Ordaintzen duen erako ez du besterik. Ordaintzen duen erako ez du besterik. Berriro, azken txampori. Begiratu dit ta zuzen, Aitor ze ariotea izi. Gintonika bota diot bere izotz eta guzi. Ordaintzen duen erako ez du besterik.
Bueno, gaur azken eguna bigarren kafean lehiatzeko. 644-632-944 naiz irratiaren WhatsAppa eta bigarren kafeko WhatsAppera idatzi nahi baduzue berdin. 688-724. Sakelekoan gorreta daukazuena, errexen doakizuena, guri streamingez erantzun nahi badiguzue ere, aukera baduzue streamingez jarraitzen gaituzuenok. Eta bihar bertan esango ditugu irabazlearen izena zein diren, bueno, hasi naiz, singular pluralaren judo giltza egiten ere buruari, bihar bertan esango dizkizuegu irabazlearen izena bizenak. Jode. Pista bat eman dezakegu? Ez. Ez hitza zein den, baina ez Nahiko argi dago, Ez uste. Bueno, Ez? ez nik soilik esan behar nuen, bertxozale elkarteak sekulako datu basea daukala, sekulako lana egiten duela bertxoen, bertxoak gordetzeko, eta hori besterik ez? Zer? Juri. Ez dut hitza esan? Zeina da bertsoa? Aitor. Baina eske bertxoan esaten du, Aitor, Bai. zeari aizi. Bai. Ez dut gehiago esango. Ez Norbaitekin. dut esango adibidez 2017koa dela. Hori da, ez du esango. Ez dut esango. Aizue, Murrioko ze bertso saio hortarako 2 sarrera ditugu, eta zuek idazten baduzue bertso horren amaierarekin, 644-632-944 edota 688-722-844 edota hemen, edota Twitterretik, edo nahi zuen tokitik baino gertatu behar du, orain, zuzenean, entzuten ari zareten horretan. Eta horien bai, Maria Romero Laspiurrekin, bagoaz, gai edarretan murgiltzera. Gaiak edarrak dira, arteak bezala xez. Bai. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian bigarren kafea. Goiuri zordu da. 16 eta 32 eta 18. Bale, oraindik ez. Ja, nabil estres batekin, eaztuko tezaidan, eta bai. Batuko gara. Geratuko zate? Bai. Venga, dos. Bonik segunduak ez dazkat baino ingo etzerbait. Horren jarriko izkizugu. Ah. Bizitza aldatzen da, ordenagailuan hor segundu dauzkezunean. Estres gehiago. Bai. Oh. Aizur noizbait amestu duzue, ez dakit adidez Louvre museora joan nahi dezuela eta ez dagoela inor Louvre museoan eta dena dela zuentzako. Uste nuen galdera egin martzen nuela beste bide batetik eta larritu naiz. Zer? Bai, baina balio dit planteamenduak berdin. Ui, zer pentsatu dezu ba? Ez. Esken nire askotan gertatu izan zait horrelako museo ospetsuetan, ez? Adidez, Parisko Louvre museoan segulako ilarak egoten dira, eta gero barrura sartzen zara, eta gainera ilarak eta jendea dena elkartzen da leku berdinean, ez? Jokondaren aurrean, edo Miloko Venuseren aurrean, eta orduan batzutan, joaten zara horrela galeria txikiagoetara, edo ez ezagunagoetara, eta esaten duzu, baina ze gozada, oxala, museo guztia izango balitz horrelako ez, eta niretzat bakarrik da, superpentsamendu egoista da, baina bueno, horregotea izango litzateke zoragarria banik, askotan amestu dut horrekin. Eta are gehiago, ikusi nuenetik Beyoncéren bideoklip bat, Beyoncé grabatu zen bideoklip bat Louvre, utxutxik zegoela berarentzat ireki zuten, eta ordutik ikusi nahi dut museo bat barrutik, ni bakarrik egonda, baino ez dut lortu, eta uste dut soilik zinemak albidetuko didala fantasia hori elikatzea. Beyoncé Europarrari ez irikitzea Louvre bere ateak, eta Beyoncé estatu batuarrari irikitzea. Bai, nik ez dut ulertzen. Aien joan barko dut artiumera edo horrelako zerbait. Ni alare, goiuri, hasi zenen galdera egiten... Seguro ez da lagongo inbeste gente. Hasi zenen goiuri galdera egiten, etorri zait Maria burura, ez dut nahi kaia kakaztu, baina hau polita da ere, bai. Nik inoiz jolasa, jo nunca jolasa, egiten denean galdetzen dira, ez? Ez dut inoiz sexurik izan, hegazkin batean. Eta ez da egiten, ez da askotan egiten galdera, ez dut inoiz sexurik izan museo batean. Egia da. Baina kaso, Maria Romero Laspirren mitotako bat bada? Ez. Ez da?
Ez neban esango mendikan, bez? Ez. Gero bronka daukat. Nola galdetu dira zoi? Kamara asko egoten dira museoetan. Bai, Gehiegi, vigilantzia asko. Bueno, vigilantzia. gero pasatzen dira gauza, bai. Egon gara komentatzen. Claro. Baina... Baina ordena grabatuta geratzen da, Bai. gero hurrengo egunean telebista piztu eta Eta hor agertu eta zara. hortxe, ez, albistegietan, ara beire irudi hau, en plan, bikote bat, Guggenheimean, larrua jotzen. Agian komunetan. Bai, Komunetan. claro. Baina, ez mirando lan. Baina, ez dut ikusten, morbo gehiegi. Osa, jende gehiegi. Adibidez, Louvre baten, dauan jende guztia. Eta, kuadro gehiegi. Mundu guztia zure begira, kuadro baita. Kuadrore, bai. Kuadroa. Kanako ezkontzak, eta hango, ezagit, 500 gonbidatuak denak zuri begira. Denak zuri begira. Itxiko hori gustatzen ari zaio, Bai, nik irudikatzen ari xarma hori. puntu bat hartzen diot, eta gero, ondo. esan duzu komunetan, baina, bueno, azkenen komunek izaten dira horrelakoetan beti iskuta leku, ez? Osea, hegazkin batean sexu okitzeko leku ere zein da? Komuna. Bueno, igual norbaitek mantaren azpian ere gauzatxak egin ditzake, ez da? Bai, manten azpian gauza asko egin daitezke. Baina behintzat, hegazkin bateko komuna mugitu egiten da, hegazkina bera bezala, museo bateko komunean, egon zaitezke museoko komunean, zinemako komunean, edo ez dakit, lanbideko bulegoko komunetan. Badakizu zein den amets busti rekurrente bat izan litekena? Zurea? Ez, izan litekena. Bai, amets gaizto busti bat. Gaizto? Bai, zaudela, sexu gozo eukitzen hegazkin baten komunean, eta batean, pin, mesedez itzuli zaitezte, turbulentzia daude, eta itzuli zaitezte zuen eserleguetara, eta zuhor, gutxi falta zaigu baino, eta dena gaizki. Nik uste dut hori ames gaizto bat izan beharrean dela errealitate bat. Pertsona askoren errealitatea. Baina gu ez gara museot, osea, hegazkin eta zitze egitera. Ja, desbiatzen gara goztuz. Ez, museo eta zitze egitera. Bai, Bilbora egindoa zen, eta ize asko zegonez gazteiza desbideratu gaituzte. Eta zehazki, zinema eta museoak. Volver a empezar de nuevo, aunque el viento sople de cara, si hay tempestad habrá calma, volver a sentir el fuego. Nik azken gauza esango dut eta isiluko nez. Ze kantutzarra DJ Laspiurren eskutik. Bai. Se calla como animal compungido entre cerros perdidos, el miedo que todo. Bai, eske abesti hau gainera egin zuten zuzeneko bat Pradotik, Boskoren El Jardín de las Deliciasen kuadroaren aurrean, eta da oso berezia eta polita. Eta, Clamor diska honek, dakan gaia eta pixkat lotura zekan lan, Boskoren lanarekin, eta, horregaizik pixkat ipini dut gaur abestia, asko gortze jatalako, eta lotura dakalako gaurko gaiakin. Eta gaurko gaia da pixkat, dan hori gortze jaku hemen gauden eri bintzat, zinema, eta, asko maite dugu, ez? Eta pixkat, gustatzen jatan ikustia zelan, bebai zineman arteak, parte hartu dauan, baita museoek ere, eta zelan lotura dagoen askotan museo eta zinemaren artean, ez? Agertu direlako museoak zineman, eta bideoklipetan, lehen ikusi dugu moduan, baita artelanak agertu direlako pelikula askotan, holan famatua diren artelan asko, eta gero, voltatuko gara pixkat bertara, eta ikusiko dugu zelan beste elementu batzuek, ez direnak, artelanak dira, baina, dira ondarearen lanak edo ondasuna, gure ondarearen artelanak, pelikuletan ikusial ditugunak. Gero deskubrituko dugu zeintzu diren. Eta pixkat hori, errepasu bat ikusteko, pixkat zineman ze garrantzia izan duen beti arteak eta artearen munduak. Lehenengo, komento bezuen moduan, zelan museoak izan diren eszenografia pelikula askotan. Adibidez, The Happy Tips, George Marshallen 1971 garren urteko pelikulan, Prado museoa agertzen da, eta, bertan, bi pertsonaiak direnak Rex Harrison eta Rita Hayworth, Goyaren maiatzaren 3 lana lapurtu nahi dute. Eta, ikusten da Prado museoa pare bat aldiz, eta iruditzen zait
bereziaz, azkenean, Estatu Batuetako zinema, zelan etortzen da Espainiara, ez? Horrelako pelikula bat, filmatzera, 1971 urtean, eta zen garrantzia ematen dioten Goyaren lan honi. Eta, polita iruditzen zait. Eta, bebai, azkenean George Marshall oso famatua zen garaian, eta, gaur egun holan zuzendari mitikoa da. Eta kurioso iruditu zait. Garaietan agian, ez dakit, zalantza sortu zait orain, ze uste duzu zela errazagoa? Garaietan museo batean grabaketa baimena lortzea edo gaur egun? Hasieran pentsatu dut, agian garaietan erresagoa zen, agian gutxiago zaintzen ziren artelanak, eta orain gehiago zaintzen dira, baina, orain agian errazagoa da grabatzea, ze baita babestuago daude artelanak, eta orduan segurtasun gehiago dago, eta orduan ez dakit albidetzen du horrek. Bai, nik uste dut, garai hortan bebai museoak ez zuten eukiko hainbeste bizita. Claro, ekonomia ere hor uste tartean egongo dela, noiz itxi dezaket edo zeren arabera, ez? Orduan, baina, klaro, adibidez, Louvre museoa iztea, Beyoncéren bideoklip hau grabatzeko, ederra ordainduko zuten hori egin alizateko. Diru ederra, klaro, horre bakarrekin aldute beraiek. Bai. Eta garaietan George Marshallek bakarrik. Hori da, George Marshallek edo era hortako filmagileek, ez? Azkenean, esan hain erreza horrelako horik sortzea, eta baita, Estatu Batuetatik ekartzea ekipo guztia on bertara horrelako bi estena rodatzeko, imaginatzen dut ezala edozein zuzendarik egin altzuen zerbait. Bai, eta gainera, tematuta egon behar duzu museo zehatz horrekin, mugitzeko talde guztia, lantalde guztia, pertsona guztiak, Pradora, bai. Bai, ze badaude beste pelikula batzuk, bai, museoak agertzen direnak, baina museoak ez direnak benetakoak. Osa, egin duzu dutela atretzo bat bezala, museo bat baldin balitz bezala, baina bertan zauden lanak eta dena da gezurretakoa. Adibidez, How to Steal a Million, William Wylerren 1976ko pelikula, hau da oso famatua bebai, Audrey Hepburn da pertsona, protagonista, eta bertan, historia doia, Audreyren, pertsonai honen, aitak eta aitonak, egiten dituzte, falsifikatu egiten dituzte artelanak. Eta orduan, esaltzen dituzte, milioiengatik esaten benetazkoa direla. Baina, de repente, honek, Audreyk, harrapa hoitzen die. Eta, claro, justo museo baten daukate pieza bat, eta nahi du museoko pieza hori lapurtu, ez harrapatzeko beren naita eta beren naitona. Eta pixka tamien datuta dago pixka tortan. Eta da, garaia Parisen, 60. hamarkada, Audrey doia jantzita betik ibentziko erroparekin oso txik, eta da, pixka komedia bat, tipikoa, baina, garai hortako komedia horiek, ez dakit, amerikar komedia horiek, baina estetika oso polita da, eta, zelan dagoen, oso lortua dago, zelan, museoaren estenografia hori, eta, ez dakit, polita da. Baina esan duzu, ez zela museo batean grabatu. Ez zen museo bat, hori da. Espreski egin zen Clever Lafayette museoa, gizurretakoa zela, eta dena zen atretzoa. Osa, dena sortu zuten pelikularako. Zelan nengo zuten horre? Iker Gurutxaga lankideak idatzi dugu esateko, Noche en el museo, ez padezu aipatzen, hau ez da nire tartea. Hori esan genuen, a ber, entzuleak eta hemen gaudenak. Badaude pila pelikula. Código da Vinci adibidez. Bai. Bale, berkatu. Holan, gaur egunekoak. Código da Vinci, ikusi nuen txikian nintzenan eta hainbesten liguratu ninduen, eta gero gaina zegoen webgune bat zuk jolasteko, baina, etzan bideojoko bat, eginen galderak, eta biali bertzen dituen galderak, eta orduan emailera handik hilabete batzutara bialtzen zizuen urrengo pista, ni Da Vinci kodearekin liguratutan nengoen, eta oraindik jarraitzen dut. Bai, eta Louvreri buruz, daura oso esaldi mitiko bat, esate jotela, gustatzen zaion Robert Landon dela irakasle protagonista, eta Jean Renok galdetzen dio, zeiritzen zaizu Louvre, eta Robertek esaten dugu, zoragarria da. Eta esate dio,
Jan Renok. Es una cicatriz en el centro de la ciudad. Eta orduan, hoi, Zizaldi mitikoa da. Ez que pila gustatzen zait. Bai, a ber, egia esan, niri adibidez Jokondaren kuadroa, iruditzen zait pixkat gehiagizko garrantzia eman zaiola. Bai. Guztiz ados, Guztiz. niri ez zait iru. Beyoncéen bideoklipean baita agertzen da Jokonda. Orduan da, ez dakit ze pasatzen da Jokondarekin, baina gainera saiaz Louvrera eta daude 10.000 pertsona Jokondaren Hortxe. inguruan, Bai. eta Jokonda blako txikia, mundu guzti argazkiak ateratzen, pena bada. Pena bada. Bai. Eta niri egia esango nuke, Louvre pixkat barrokoa dela. Gauza gehiegi, jende gehiegi. Ui, eske ze minimalista gure Maria Romero Laspiu. Osa, inbia dozu etapak. Egun baten Bai, etapa bai, bat. ezin. Ze, da, Bakarrean ezin da gehiagizkoa. ikusi, Zenba diru Bai. dagoen bertan, Bai. lapurtua. Lubreko Gehien politena etapa, hori da, etapa baino turrekoa, azken etapa hori, tropela nola banatzen den Lubreko piramidearen inguruan, hor hartzen du edertasuna. Bai. Bai, a ber, egia esan, hori, niri pasau jatan, baten bakarrik nahu junda Louvrera, eta gehiagizkoa irutu zaidan. Gehiagizkoa, gauza gehiagi, jende gehiagi. Bueno, hartzen dut, azken aldiz Parisen izan nintzenean, Louvrera joan beharrean beste museo batera joan nintzela. Nahiago izan nuela, zea. Nahi ez, Pompidou gehiago urtzen Bai. jata. Ojo, goiuri daukagu, de minimalist, de alternative, Bueno, bigarren kafea, we are the posturet team. topatu dut aurrekontua, nahi balin baduzue zuek ere Alokatzeko? Louvre alokatu Beyoncé eta Jay-Ziren bideoklipa egiteko edo ez tegit afaltzeko bertan. Bigarren kafeko A ber, zenbat? saio bat edo Adibidez. bosgarren. Ongo gara. Bota. 15.000 euro egunean. Ez da inbeste, ez da? Merkea. 15.000 euro, Bai, edo milioi, mila. mila. Ni kursala alokatzeak hori balio duta. Ba, pentsa, Kursala alokatzeak bai. Ba, igual. Igual geixiago dagoeneko. Esango nuke bai Louvrea publikoa dela. Bai, kursale bai. Horgaitzik, baina esate dut, ez da zerbait pribatua, orduan, ez dakit guen jeinak Ja, ezin dala espekulatu eta hor zifra batzuk ongo jarrita, izan Beyoncé egiteko bere bideokliparen grabazioa edo bigarren kafeak bere 500. programa. Hori, orduan indezakegu ala. Merkea da guretzat, Txibileko, 15.000 euro. Nio Paris urruti, bai. Bai, Eta geroan han pentsa ez, pixkate, gonbidatuak eta araño eta pixkat. Hori da, norbait gonbidatzen zaituenen ezkontza batera, eta ez bai, da ezkonduko gara a Kalifornian ez. Zu polita Kalifornia, bai. bai, streaming bidez jarraitzen ari diren entzuleek, dagoeneko ikusiko zuten, jarri dugula Beyoncé eta Jay-Zin bideoklipa, eta irratitik entzuten ari bazara, mesedez ere etxera joan dagoan, begiratu, ikusi egia esan online, ikusgarria da. bilatu, ze ikusgarria da, itxura hori. Osea, Flipantea da, bai. flipantea da. Bai. Hau egun bakarrean egingo zutela uste duzu? Ez. Orduan 15.000 hori bider. Zelako koreografiak eta ze Oso polita. ondo dagoen lotuta irudia Bai. abestiarekin eta dena da. Osea, niretako, Artelana. osea, adibideek eman ditudan adibideetatik bereziena bideokliparena, ze ikusten da guztiz Louvreren pixkat esentzia. Bideoklipa Irakurri dut- bera artelana da. Bai, Bai, eta irakurri hori, dut, bai. baimena emateko arrazoietako bat izan zela, beraiek egin zuten storytellingean eta aurretik ez, kontatu zutenarekin, ikusi zutela Louvreko zuzendariek, bazegoela atxikimendu bat artelanikiko eta errespetu bat, eta goraipatu nahi zutela bertan zegoen dena. Ze guapo, hau jartzi zuen kortoliak eta batzen olatxap, eta film laburua ez zela konsumitzezu, baina lo... Da pasada bat, da pasada. Bai, sekulakoa da. Bueno, aipatu ditugu The Happy Thieves, George Marshallena, aipatu dugu Harrison eta Hayworthen How to Steal a Million. Aipatu dugu Iker Gurrutxagak eskatuta una noche en el museo, esan du, ez dakit Ez dugu aipatu. el robo de la jojoia museo batean eginda dagoen. Aipatu dizkizuegu bideoklipetan agertzen diren arte lanak edo artelan diren bideoklipak. Museotan gertatu ez, baino artelanak pelikuletan ere baditugu. Bai. Maria, adibidez, Bai. Children of Men, Midnight in Parisen, eta beste askotan, baina hauek nabarmendu nahi izan dituzu. Bai, bueno, Children of Men iruditzen zait, pelikulaza bat, edozeinek ikusi alduena beren etxean edozein egunetan, eta berezia, eta, bueno, asko gortzen jatan pelikula bat. Eta justo, da apokalipsiaren buruzko pelikula bat, zelan munduaren bukaera datorren, ze emakumeek ez dintite aurdun geratu, orduan,
infertilidadearen arazo honekin eta bar, eta gero artistarik ez dira geratzen munduan, eta orduan artean lana daude oso preziatuak eta nahi dituzte hoiek altxorra balira modura konzerbatu. Eta, bueno, Pablo Picassoren Gernika agertzen da estena holan garrantzitsu batean, eta, bueno, badira beste artelan batzu bai, baina Gernika bereziki aipatuko nuke. Ez da izango benetako Gernika, baina, bueno, hori aipatzekoa, eta gero, Midnight in Parisen, garaiko Paris, 20. mendeko Paris, La Bohème eta garaiko artista eta hoien artean, gertzen da Pablo Picasso eta Pablo Picassoren artelanak. Eta, aipagarria, bai, oso, guztiz desberdina pelikula, Alaia eta Polita, ez, Midnight in Paris, dugu berba bateron baten, bai, aipatizan dugu. Eta, bai, hori, gertzen direla artelanak pelikula honetan, baita kartela da artelan baten parte. Azkenean Van Goghen zeru estrella, izardunaren montai bat egiten du, ez? Eta Parisekin. Eta, hori, aipagarria dara. Eta honez gain, Maria, badira, pelikuletarako sortutako artelanak, asko dira pelikuletako sortu diran artelanak. Hori da, bai, gehienetan sortzen dira bereziki artelanak pelikuletarako, artista baten pertsonaiari bizitza emateko. Eta adibidez, Petra pelikulan Espainian egin zen, Jaime Rosalesek egin zuen 2018 urtean, oindela gutxi, Barbara Leni duela, aktore protagonista moduan, eta bertan, agertzen da, Barbara Leni Petra da, eta, bera da margolaria, eta beran margolanak egin zituen Desi Zibera artistak. Osa, askotan gertatzen da, beste artista bateri ematen diotela enkargua, pertsona honen artelanak sortzeko, eta, dira beran artelanak, sortua pelikularako, baina estilo berean, eta guztiz hilo berrean. Eta, berezia eta polita bai, ikusteko pelikula hau. Museoek elikatzen dituzte pelikulak, baina pelikulek ere elikatzen dituzte, Maria, museoak, eta guk gertu Euskal Herrian badugu filmeetatik elikatutako erakusketa eder bat. Bai, hori da, gainera Ibarren, nire herri maitakoan. Ez, bai, da, pasatzen garaila artetik armagintza museoera, guztiz desberdina, baina, armagintzako bai aukidu beran artea, eta, bai, hori azkenean armak Ibarren egin dira urteetan zehar, urte askotan zehar, eta oso garrantzitsuak izan dira Ibarko industriaren historian, eta, bertan dakagu arma museo bat, eta arma museo horrek eman dizkio, edo utzi dizkio, zinemari pila bat arma, zineman agertzeko, eta pelikuletan agertzeko, eta orduan, armagintza museoak egin duena da, pelikula guzti horiek dokumentatu eta erakusketa bat egin honi buruz, pixkat erakusten ze arma erakutsi diren eta ze pelikuletan agertzen diren. Eta, erakusketa berezia da, nik uste dut oso polita, bai, ez dela askotan olakorik ikusten. Joan den ostiralean abiatu zuten erakusketa, eta martxoaren 19 bitartean izango da ikus, bai? Badakazote hilabeteak ikusteko, Ibarrera gerturatzeko, gero poteotxo polit bat egiteko Ibarren, eta ondo afaltzeko. Eta hori berezia dela, eta parte hartu duen Koldo Karrantzakin elkarrizketatxo bat lortu dugu. Koldo Karrantzak ikasi zuen ikus entzunezkoa Bartzelonan, gero Euskal Herrian filmen argazkigintzan espezializatu zen, eta pixkat bera parte hartu du erakusketa honen muntaian, ez? Koldo Karrantza, arratsaldeon, eta ongi etorri Bigarren Kafera. Arratsaldeon. Kaixo, Koldo, zelan? Amen, nabil, dokumentalizio lanetan, danetik egiten, baina bai, amen. Zelan harrapatu zetzuten neolan erakusketa honen muntaiaren parte izateko edo? Zelan izan zen?
Bai, bueno, azkenean, izan da pixkat ikasketen gatik, behar zuten norbait, zuena ikusen zuen estu ikasketak, zinema, eta gero gainera, egin dute dokumentazio mazterra, orduan behar zuten norbait, batez ere, arma hauen, agertzen diren pelikula horien eskubideak kudeatzeko, eskubide intelektualak. Eta horretarako, produktoreekin kontaktatu behar izan dugu, ekoiztetzeekin, eta horregatik, uste dut. Claro, zelan dokumentatu dituzu ez, ze arma agertzen diren, eta ze pelikuletan, eta zelan izan da lan guzti hori ez, topatzeko, pixkat, dokumentazio guzti hori. Bai, bueno, abiatu ginen, badaude artikulo batzuk interneten, ez blogetan, nola Ibarko armak Hollywooden agertzen diren, baina, bueno, guk erakusketa honetan pixkat gertua autoak, estatu mailan egin dugu, baina, bueno, horre bagenituen arma batzuk jokatuta, eta gero egin duguna da pentsatu, non agertu daitezke Ibarko armak, ez da, Ibar armagintza industrian punta-puntan zegoenean, orduan, 90garren hamarkadara arte gitxiko erabera, hori da hartu dugu tartia, eta gero batez ere pizkate prokuratu dugu gerra zibila eta euskal gatazkari buruzko filmetan, hor oso erraza da arma horiek aurkitzea. Eta zelan egiten du adibidez? Zelan indozue, museoak laga ditu arma horiek, ala lehendikan utzitako armak dira, edo zelan egon da interkambio hori, ez? Edo zelan indozu lan? Bai, begira, bere ustez, ikusi dudanagatik, errazagoa da pelikula batean arma bat agertzea, eta gero pelikula horretako museora emotea, eta ez kontrako, gaur egun daukagu legeriarekin, eta horrekin oso zaila da, museoko arma bat pelikula baterako usteko, pelikuletan agertzen dira armak izaten dira normalean, edo reprodukzioak, edo estrozki horretarako sortutakoak, eta horrein dela getzi polemika bat egon jabetean arma bat, berbait hil zuen, orduan oso zaila da. Orduan, gertatu dara hemen izan da, izan baldin bada, arma horiek pelikuletan lehenko agertu direla, eta gero museoaren bildun bat. Bale, orduan, askotan agertu dira lehenago, ez? Museoan egon baino lehen. Eta, bueno, ze berezitasun daka erakusketa honen jendea gerturatzeko bertara eta ikusteko, zelan da erakusketa, esplikau pixkat. Amua bota. Bai, hori da. Bai, pixkat saltzeko erakusketa, esango neuke, diseinu nahiko interaktiboa dela, dago eratuta dira klaketa batzuk zintzilikatuta, zabaitik, armak dago esen tokian, orduan klaketa horietan, aurkitu dezakezu pelikularen informazioa, eta gainera batzuetan daukazu bai QR kode bat, pelikula horren sekuentzia bat ikusteko, arma hori agertzen da. Eta alde horretatik pentsatzen dut, jendearen zat, erakargarria izan daitekela, batez ere, jende gaztearen zat, pelikulek badute gazteak erakartzen dituz, eta igual ez da museoan gehien egoten den publikoa. Eta gero baten du politikan interesatu dagoen jendea eta euskal gatazkak. Eta lako gaietan, pelikuletako asko daute girotuta euskal gatazka horretan, eta interes hori egon daiteke bai. Koldo, aipatu duzu helen, eta uste azpimarratzaekoa badela, erakusketan jendeak topatuko duena batetik arma erakusketa bat dela, baina bestetik badela ikusentzunezkoan protagonismoa izan duten armen inguruko, ikusentzunezko aukeraketa bat, denetatik dagoela, bai zuzenean ikusteko eta ia ukitzeko, kitu ezingo diregin, baina baita ikusentzunezkoaren bitartez gozatzeko ere, ez, no? Hori da, azken zinean, zaiatu gare da, pizkat armen, esparro hori pizkat zabaltzen, eta nola, azkenean egibarren historia izan direlako, eta gaur egun ikusentzunezkoa jaun eta jabe da, eta arden pentsatu genuen, halako zer egitea. Eta aipatu behar dut hor laguntza izan dugula, Telecinco eta Egeda bezalako erakundeena pribatuena, armen, sekuentzien, eskubide horiek kudeatzeko, eta baita be hori egon da lankide bat armetan aditua dena dela Jose Luis Valenciaga, eta bera izan da pizkate horre katalogatu dituena, nik igual ikusi dezaket,
sekuentzia batean arma bat dagoela, baina berak jakin dezakez zein arma den zein modelo dan, museoko bildu bat dagoen, eta hori oso ondo dokumentatuta dago. Eta gero azkenik izan behar dut, Alex Aranzabal, Gerri Aranzabal painartekoa, arma bat espreski Monbiola museoari, filme batean agertzen zelako. Interesgarria zalantzari gabe, Koldo Karranza, mila esker, guretako minututxo hauek hartzeagatik, martxoaren 19 bitarte Eibarko Armagintzan museoan, filmetako armak, museoaren bilduma zineman. Hori ikusteko aukera, eta Koldok ekarri dizkigu, Koldo Karrantzak hainbat eta hainbat xeetasun. Eskerrik asko, Koldo, eta laizzer arte. Eskerrik asko, Koldo. Eskerrik asko zuei, agur. Agur. Maria Romero Laspior, eskerrik asko azuri ere, tarte ederra gurera ekartzeagatik, eta mendiken bi asteetara ikusiko dugu berriro elkar. Hori da, eskerrik asko zuei. Zaindu. Agur. Eta arratsaldeko 5 minutu bat ditugun honetan, bagoaz Naiz Irratiaren estudio zentraletara, Egoi Belategi lankide antxe dugulako azken ordua gurera ekartzeko. Egoi Belategi, arratsaldeon. Baita zoi ere. Arratsaldeko 5 minutu bat eta nazioartean azken ordukoa entzule Poloniako agintariek adierazi dutelako presio handiak jaso dituztela asteartean herrialdearen ekialdean erori zen jaurtigaia Errusiatik zetorrela esateko eta ez Ukrainatik azkenean egiaztatu zen bezala NATOk gauza bera onartu du berriki. Bakiebeko gobernuak leondu egin ditu azken orduetan bere adierazpenak, baina zalantza sortu nahian dabil oraindik, esanez Errusiak burutu zuela bombardaketa hori. Sinpatia adierazi die Poloniako gobernuak misilaren erorketaren ondorioz erregistratutako bi hildakoen familiei larun batean estatu horrez lurperatuko baitituzte eta azpimarratu dutenez baita ere zoritxarreko istripu izan da besterik ez eta ez Errusiak nahita eragindako ekintza bat. Gurera bueltatu, Arabako auzitegiak Basurtuko ospitaleko kirurgia saia gurutzetara eramatearen aurkako kautelazko neurria bere horretan mantendu du eta erreakzioa berehala heldu da Lakuako gobernuaren aldetik. Gotzone Sagardui Lakuako sailburuak agerraldia eskaini duelako legebiltzarrean ebazpen judizialaren berri izan ostean epaia onartzen dutela esateko gustuko ez dutela eta horren aurrean errekurtsoa elegitea ezarriko dutela baieztatzeko. Erabakiarekin ez gagoz ados eta horrela adieraziko diogu epaileari gure errekurtsoa aurkezten dugunean. Honekin batera, Sagarduik adierazi du erantzukizunez jokatu dutela une oro eta zerbitzua hobetzea izan dutela helburu nazioartean gaientzen ari diren irizpidei jarreki. Guk proposamen hau planteatzen baldin bagenuen zan gure erantzunkizuna delako ahalik eta zerbitzurik onena bermatzea Euskal Herritarrentzat. Zirurgia kardiakoaren kasua, bai, komunitate zientifikoak, bai, beste zerbitzu atzerriko zein nazioko zerbitzuetan esartzen ari diren neurriatira, horiek direlako erakusten dutena zirurgia kardiokoko zerbitzuak hobetzeko beharrezkoak direala. Bestalde, Bilbon ostegun honetan egindako oroimen ekitaldi batean sortuk Santi Bruar eta Josu Muguruzak Euskal Herriari egindako ekarpen aldarrikatu dute, baita estatu terrorismoaren impunitatea salatu ere igandean 38 eta 53 urte beteko dira urren ez urren Bruar eta Muguruza erail zituztenetik igandean hilketaren urte urrenean oroimen ekimenak izango dira Bizkaitari buruan eguerdiko 12 aurrera orduan lore eskaintza egingo zaia Metzolako parkean eta ordu erdi berandago ekitaldi nagusia Errekaldeko plazan burutuko da. Tokiko informazioarekin azken albistea entzule Gasteizko autobusa doako izango delako 12 urtetik beherakoentzat abenduaren 12tik aurrera Gorka Hurtaran Arabako hiriburuko alkateak ostegun honetan iragarri duenez Radio Vitorian. Pues sí, ya hemos dado bastantes pasos y estamos en condiciones de anunciar, ¿no?, que la próxima semana, a partir del lunes 21 de noviembre, vamos a colgar en la web municipal el formulario para solicitar la tarjeta de transporte gratuito a los menores de 12 años. Ahí se marcarán también cuáles son las condiciones y los requisitos que hay que hacer y el mismo proceso para solicitar la tarjeta. El 12 del 12, los menores de 12 podrán viajar gratis en el autobús urbano de Vitoria-Gasteiz. Badakizue, 12aren 12tik aurrera aurrek, 12 urte azpiko aurrek, doain bidaiatu ahalko direla Gasteizko autobusetan, Tubisa autobus zerbitzuetan eta baita landagunetan jarduten diren bus zerbitzuarekin. Arratsaldeko 5:04 minutu, hauxe dena momentu zentzule informazio gehiago,
Hemendik 55 minutura informazioaren ariaren 3. edizioan Naiz Irratian konexioa berriz ere, bigarren kaferentzat, gero arte. Naiz Irratia. Eta gure boletinari egoire baimenarekin azken orduko bat gehituko diogu, eta da Euskal Herrian euriari duela, baino barra, hola, biharamunik ezpaleo bezala. Eta guk euriari aurre egiteko kantu goxoak dakartzagu. Loti Errena aurkeztu dute gaur bertan. Badira gaur agertu diren euskal musikagintzako bi kantu. Bat orain txentzongo duzu, gero bere sortzaile elkarrizketatuko dugu, eta beste saio bukararako. Biak ala biak, kantutzarrak eta, oso bestelakoak ere, baina askidarrak. Inoiz ezin guztiz geatu, inoiz ezin guztiz joan. Nere gerdi bat esna dago, nere beste erdian. Nere baitan musika dago, nere baitan itzan dana estropozu egiten babet. Nere bihotza babesteko amegetxetan, eroitzen aiz amegetxetan, ametxetan. Muxukatzen baldin banazu, goiko Espainia betlotan. Amestutako muxu berdiak osatu du abestia. Kantuan ari naizela, ez eta asmatu. Loti Errenak ez du oso ondo bere izen noiz dagoen lo eta noiz esna. Goizero kostata jikitakoan etxean duen kaktus erraldoi baten arantza sartzen du ezkerreko inpean. Egunean zehar esna mantentzen lagunduko diolakoan. Ez du beti lortzen ala ere batzuetan, lo egon nahiko lukeen egoera bat sortzen denean arantzaren ziztada nabaritzen du bizi. Besteetan, eguneko momentu ederrenetan, esna mantentzeko aleginetan, loak hartuko du. Txori batek esan di, pasako zaitela. Pasatzen dan bitartia, zirte dozar, zirte dozar, zirte dozar. Zirte dozart dio kantuaren hitzean Maite Larburuk, eta ez dakigu zenbat duen zerikusi Zart kolektiboaren lehen proiektu kolektibo hau izendatu nahiarekin. Maite, jakinei genuen, kantua entzun dugu dagoeneko, entzungo dugu berriro ere, baina, nondik nora izan den, kantu honen zehazki komposizio eta sortze prozesua, ze esan dugun bezala, Durangon izango dugu aukera, Loti Errena proiektu osoaren inguruan ere aritzeko, baina aurrerapen kantu honek, aipatu dut, zirte edo zarte aipatzen du, zarte kolektiboak ere badu hemen bere tartetxoa hitzetan, ez dakite nolako izan da prozesua eta nondik inspiratu zara, da nondik abiatu da kantu hau. Beira, kantu abiatu da Zart kolektiboaren proiektu aman komun honetatik, ez? Hasiera bateko abia puntua izan zen, lokartzeko eta esnarazteko edo esnatzeko kantuak idaztea. Eta, hor kantuak edo testuak edo, danon artean egin genezaken zerbait. Eta hortik atera zen pertsonaia honen pertsonaia hau jaioarazteko ideia, Loti Errena deitzen dena. Eta Loti Errenak, ez daki oso ondo, noiz dagon esna eta noiz dagon lo, eta pertsona honen inguruan sortu ditugu hainbat histori, hainbat kontu, tekstu, olerki, kantu, eta horien artean orain entzun duguna singela Loti Errena deitzen dena. Eta hortik
hortik abiatuta idatzen duen kantu hau, azken finean, bueno, artista bat bada beti ametxetan dabilen norbait ez, eta lo zer zaude, bakarrik gauean begiak itxita oiean zaudenean, edo batzuetan, bueno, artistok behintzat eguneko parte handi bat begiak irikita ametxetan pasatzen dugu, ez, eta hortik atera zan pixkat kantu hau. Eta batzuetan, bueno, badakizu, zart da gure kolektiboaren izena, eta ametxetan gabiltzan noi asko kostatzen zaigu batzutan erabakiak hartzea edo, eta batzuetan zirt edo zart egin behar da. Maite Larburu, zerore jarri diozu letra, ahotsa eta biolina kantu honi, Rafa Ruedak gitarrak, Iker Laurobak kontrabaxua, Ander Zulaikak kutxa eta platertxoak, edo bueno, entzuten den perkusioa, eta gero, hainbat eta kideren koruak ere badaude, Iker Laurobarenak, Loutopeteko Ier Arantzabalenak, Rafa Ruedarenak, Elizabeth McLeanenak, eta Naiara Egimendia berare animatu da kantatzen, unen batean harrapatuko dugu Naiara ere, berak kontatzeko emandako pausotxe hau, oso polita iruditu zaigu, baina Lotierrena disko liburu honetan ere protagonista gehiago izango dira, ipatu ditugun hauetatik gain, Alain Urrutia, hori izango da Mikel Urdangarin, eta Arkaitzkano bera. Hitzen ardura, kantuen hitzak, testuak, hor idazkeran ere, lana elkar banatu duzu, neurri batean, ze entzun berri dugun kantuaren hitzak zer horrek egin dituzu. Bai, kasu honetan kantu honen hitzak nik egin ditun, musikare bai, baina beste kantu hain hitzetan edo agian gehientsuenetan Arkaitzek egin ditu, Arkaitzkanok aipatuzun bezala. Eta, bueno, naiz eta hor entzun egun koro horretan aipatu dituzun izan guzti horiek egon, naiz eta kantatu ez zuen Arkaitzkano ere hor zegoen eserita estudioan beraien ondoan. Osak, bere espiritua ere hor dago. Eta Alain Urrutiak egin du disko liburuaren diseinua, eta Mikelek ere kantu batzetan parte hartu du, eta, bueno, hori da azkenean gure kolektiboa osatzen duen jende guztia, eta hortxe daude danak disko liburuan modu batera ala bestera. Kantua osatzerakoan, ez da hemen entzuten dugun sokazko instrumentu, biolina bere izango da, sokak batera jota, Maite? Bai, hori biolinarekin egin dago. Pizikatoa dira, bai. Eta hori da, soiltasun hortatik abiatzen da kanta, bueno, koro orokorra gorretan amaitu bitartean, bada kretxendo konstante bat, kantuan, ez dakite konponketak egiterakoan, intentzio bat bazeoen ez, gutxitik gehiagora egiteko eta horrek baote duen lotura, bueno, Lotierrena proiektu honekin, edo besterik gabe autu estetiko bateri izan den? Bueno, uste dut kantuak eskatzen zuna hori zala ez. Soiltasun hortan ustea ere, zegoen, baina nik buruan nuen nahi nuela danok, hor momentu batian danok kantatzea, ez. Agian dalako diskontan, ez dakit, denon parte hartzea errazten duen kantu bat, ez. Eta gainera nik kantua bidatzen denean aurrak nituen buruan. Gure proiektua 0 urtetik 100 urtetarainoko entzako delako. Eta, bueno, crescendo horrek, amets bat etaraino eramaten zaitu, eta bukaera ez dugu entzun, gero agian entzungo dezue, baina amets horren esnatzeko momentua oso bapatekoa eta oso bortitza da. Entzungo dugu bai oraintxe, kantuak bere bidea egiten duen bitartean, Lotierrena, Zart kolektiboko artisten arteko lehen lana, dagoeneko hasira bere, zertzela batzuk erakusten, bidaia musikal literarioa, adin guztietara zuzendua, modu kolektiboan ametxe egiteko gonbidapena, eta oraindik ere deskubritzen joango garen gauzak gehiago eta gehiago, Arkaitzkanok idatzitako eta Elizabeth McLeanek ingelesera itzulitako testuekin batera, 17 abesti eta soinu pieza aurkituko ditu irakurleak eta entzuleak, eta hau guztia Durangoko azokara iristean, joango gara ipatzen bitartean, Maite Larbururi eskerrak emango dizkiogu, eta kantu hau entzuten utziko dugu entzulea, azken finean hori baita musikaren helburua, entzuna alizatea. Maite Larburu hartuko dugu laseago kafetxo hori Durangoko azokan, eta segizatzu lanean indartxu. Hori da, eskarrik asko Durangon ikusiko dugu elkar. Hori da, zaindu du. Bere bihotza esteteko etxekulat erogitzen naiz bere baitan musika dago bere baitan txandana estro
posible egiten dute nere bihotza besteko ametxetan eroa itzen egin ametxetan Bai? Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Naiz bidaiari aldizkaria irratian ere bai. Alba Cabrerarekin asteazkenero arratsaldeko 7:00. Uinen bidez bidaiatzeko prest? Naiz irratia. I'm caught in my skin, I'm lost, tangled in the bones of this love, melting to the flow of your blood. Crispy stone, where I was shaped with snow. Seasons don't change, ignorance remains. I need this love. I need this love. Osteguna da, arratsaldeko 5 eta 16 minutu eta 17 segundu falta dira, hain zuzen ere gaur azaroaren 17aren unerik bereziena bizitzeko. Eta lehen esan didazue, enintzela gogoratuko, baina hemen ikusezakezuenez gogoratzeko prest. 3, 2, 1, azaroaren 17aren 17ak eta 17 minutu dira oraintxe, eta 10 segundu barru izango da eguneko unerik bereziena. 3, 2, 1, eta oraintxe 17. Iritsi da momentua. Hain zuzen ere, Oiana Maritorenak asteburuko agendari diezaion, Oiana Maritorenak etxeko lan asko ekarri dituzu guretzat. Bueno, ostirale eta larun baterako proposamen dexente iganderako gutxixio. Beraz, ostiraleko egin hasiko gara. Lehendabizikoa, Eibarren begira. Maria joan zaigu, baina arma erakusketa horrez gain, emanaldi bat ere, badugu ostiralean. Alderrai, Eibarko kolisioan izango da, txaldeko 7:00. Alderrai, pertsonaien ehiztaria da, eta izugarri gustatzen zaio, pertsonaia ezberdinen kontakizuna kontatza, baina berak ez ditu pertsonaiak asmatzen. Pertsonoiek errealitateakoa dira. Ez dira fikzioak, kalean ikusten dituen horiek dira. Aktore lanetan Mikel Martínez eta Sandra Fernández Agirre. Hondamendia lehen Zaldibarko kasua aipatu duzu, eta Zaldibarko kasuan sakondu, eta arteak memoria horretan lan egin dezakela erakusten duen, lan bat dugu Hondamendia. Hendaiako Mendizola kulturgunean izango dira ostiralean, arratsaldeko 8:30, eta igandean berriz Bilboko Arriagan 7:30. Musikala, Kutsidazu bidea Isabel. Ermuan izango dira, Ermuako antzokian atxaldeko 8:30. Ikusi alduzuzu Juri? Nik ikusi nuen Kutsidazu bidea Isabel 2001 urtean olako zerbait. Hau desberdina musikala. Bai. Musikala Inbarko genuke plantxo bat joateko. Ea topatzen dugun egunen bat hor egokia dena. Zaldiaren esaldia. Hau Durangoko San Agustin kulturgunean izango da eguerdiko 12:00. Eta Egoitz Etxebarriak sortutako lana da. Gitarra eta ahotsa nahasten ditu, baina antzerki bezala kontsideratzen dute. Arteak duen indarra erakusten du, irudimenarekin egindako lan bat da, eta oso lan kontzeptuala. Estreinaldi bat, Intxaurra. Azpeitiko topaketak ospatzen ari dira, eta topaketa hauen barnean, arratsaldeko 7:00 Soreasun, Intxaurra antzezlanaren estreinaldia izango da. Teresia da protagonista,
Eta bere bizitza pixkanaka ezagutzen joango gara pertsonaia ezberdinen bidez. Bera gaixorik dago, baina bere gaixotasuna baino gehiago kezkatzen du etxe ondoan dagoen intxaurrondoak. Intxaurrondo hori ere osasun aldetik ez omen dabil oso ongieta. Aitere isa zen maja. Bai, niri ere goxotasuna transmititu zidan, pentsatzen dut, ingurumenarekin ere harremana izango duela lanak, eta politia izan daiteke. Beste proposamen bat, Nafarroan Bianako kulturretxean 8etan trash ikuskizuna. Hemen nasketa, disiplina ezberdinak, perkusioa, mugimendua, umurea eta gaia birziklapena. Aitorpenak eta sekretua. Beasaingo Usurbe antzokian izango dira atxaldeko 8etan Libe Mendizabal eta Amaia Salazar. Eta seguraski hori aitorpen eta sekretu interesgarriak kontatuko dizkigute. Dantza pixka bat, encuentros. Bilboko BBK aretoan izango da ostiralean arratsaldeko 7:00 eta askotan gure bizitzan gertatzen diren mugimendu edo momentuetatik abiatzen da obra. Egunean zehar pertsona askorekin gurutzatzen gara. Eta askotan begiradak agian gurutzatzen ditugu, baino bakoitzak bere bidea jarraitzen du. Zer gertatuko litzateke begirada hoietatik? Pertsona horrengana hurbildu edo, zerbait egingo bagenu. Horren inguruko ikuskizuna prestatu dute. Izenburuare horti datorrez, encuentros, bizitzak edo egunak ematen dizkigun elkargune momentu horiek. Bat, dantzaz konpainiaren lan hau Galdakaoko Torrezabal kulturretxean izango da, atxaldeko 8:00. Eta Judit Argomanizen konpainiarekin, Det, Zarauzko modelo aretoan, arratsaldeko 8:00 ere, dantza ikuskizun hau. Hau guztia, ostiralera begira, baina larunbaterako ere baditu hainbat proposamen, Oiana? Bai, larunbatean ez dok 3 kokideak, Mikel Martínez eta Patxo Telleria, euskal musikaren benetako historia edo ez dok 3 lan honekin, akustikoan izango dira Lapurdiko hiriburuko La Perlen. 8:30 ikuskizun hau. Garai batean, iaz asko aipatu genuen momentu batean, gero berriz agian gutxixeo, baina badirudi berriz ere akustikoarekin martxan dabiltzala. Oiana, sorginen bidea, beraiek ere iparraldean arituko dira, Ziburuko erabilera nintzeko gelan arratsaldeko 7:00. Sex berdinak, Gasteizen nazioarteko jaialdi bat ospatzen ari da, eta berdan antzezlan ezberdinak ikus daitezke, jaialdiaren izenak esaten duen bezala nazioartekoak, hizkuntza ezberdina, baina guk euskarazkoak aipatzen ditugunez, sex berdinak larunbatean atxaldeko 7:00 eta beste pase bat izango dute 9:00 printzipal antzokian. Nekatutak, Antxon Telleriak lanean jarraitzen du lan honekin eta Amorebietako Lombo aretoan izango da 7:00. Zertan dabil, baina ez dakit. Izenburua oso berezia iruditzen zait eta espero dut bertako kideren bat laster hemen izatea. Usurbigo zutegi aretoan egongo dira larunbatean 8:00 eta metro kuadroko sormen laborategiaren lan bada. Aipatu genuen pixka bat, 3 pertsona dira protagonistak, etxe batean aurkitzen direnak, zehazki egongela batean, eta beraien artean galderak planteatuko dituzte. Familia bat algara edo zer gara gu. Hori larunbatean Usurbilen, eta igandean berriz Azpeitiko topaketetan izango dira 7:00. Dantza pixka bat. Infinite. Baluarten, Iruñan izango dira atxaldeko 5:00 eta akrobazia, dantza eta trapezioko ordu bete inguruko emanaldia izango da. Antipodas, dantza ikuskizun bada, Bilboko Guggenheim Museoan 7:00 eskainiko dena, eta bi emakumeren koexistentzia ematen da. Badago jendea, pentsatzen duena, deno daukagula doble bat, hemen ere, esaldi bat hartzen dute ardatz, hori pixkat dioena. Julia Ramon Ribeiroren esaldia da, eta berak esaten dutenok doble bat daukagula, eta doble hori antipodetan dagoela. Horrexegatik izenburua, antipodas. Eta beste lan bat, irakur literatura eta dantza uztartzen dituena, Maitasunaren materialak. Donostiako liburutegi nagusian izango da 6:00, Literaktum jaialdiaren barnean, eta Maitasunaren inguruan hausnartuko dute mugimenduaren eta ahotsaren bidez.
Ostiralerako eta larun baterako plan gehiegi badituzue, ez dago aitzakiarik, ze iganderako ere oianak ekarri ditu arte eszenikoetarako, hainbat eta hainbat proposamen eta lehena kulturleioan. Bai, atxaldeko 6etan Leioak. Hemen jolasaren bidez gure lehen urteetara bidaiatuko dugu eta mugimendua eta antzerkia uztartzen ditu. 5 minutun humorez beteriko lana izango da Itziar Urreta Bizkaia eta Andoni Agirre Gomez Kortarekin, Mungiako Olalde aretoan arratsaldeko 7:30 haurdunaldi testaren inguruko obra hau, eta erre aldarri bat bertsoz. Lezoko Gezala aretoan egongo dira atxaldeko 8:00 eta iganderako ez dut beste askorik aurkitu, gazteleraz eta badago, baina euskaraz gutxixo, dantza ere gutxi, eta ziur beste 1000 proposamen ere topatuko dituzula, beraz. Denok animatu, gaina behi, azegualdi eskaxa jarri zaigun gaur, Bai. ez da gitu olako xa omen dator astebururako, baina begira nola goza dezakegun, olako lanekin. And I know it sounds loud, and I feel weird, and I know it sounds loud, and I feel your burning eyes, burning eyes, straight through the heart sound of love. Ba, onarte, astebururako dauzkagun proposamenak edo baten bat jandut, Oiana. Ez denak, ez, hori da. Eta segituan, Oiana Maritorena genberen eskutik gure gaurko gonbidatua ezagutuko du. Ze bien, Ba ez, esan behar nuen ziurazki Euskaraldiaren inguruan ere hainbat ekitaldi antolatuko direla asteburu hontan eta ziur antzerki dantza eta zer interesgarria edo eta bertso literatura aurkituko duzuela. Festival of Love, Anthony and the Johnsons kantu honekin, egingo ditu rengo ia 2 minutuak, gure gaurko gonbidatua aurkeztu horretik. Keep calm and bigarren kafea. I had to leave you and go away, but I think about you. Orain bai, Oiana Maritorenak genberen eskutik, gure kafe utxatarte honen gonbidat. That I could see you soon, and when I held you, I felt so fine. It was like there was nothing left on my mind. It was like Rockaway Beach in the month of June. I wish that I could... Naia Muñoz Murua, Bilbo, kultur kudeatzailea. Ikusentzunezko komunikazioa ikasi zuen Euskal Herriko Unibertsitatean, eta amaitutakoan, praktikak EITB-en egin zituen, komunikazio departamentuan. Unibertsitatea amaitu eta 2 urtez Tenerifen bizi izan zen. Bertan, irakasleen formakuntzako masterra burutzeaz gain, arte plastiko eta bisualetan, argiztapen teknikari bihurtu zen. There's nothing I can do, go.
across the sea, I wonder if Bilbora bueltatutakoan, ikusentzunezkoen sektorean murgildu zen. Horrela, hainbat enpresatan aritu zen lanean. Jokin Etxeberriaren Jok filmen, Eikenen, Basque Audiovisual and Digital Contenten eta abarren. Arte eszenikoen mundua, kasualitatez edo kausalidadez ezagutu ostean, guztiz maitemindu omen zen unibertso horretaz. Horrela, Mari de Jon konpainiaren nazioarteko banaketa lanak egin ditu besteak beste, eta 2016 urtetik, H teatroan dabil banaketa, mediazio, ekoizpen eta komunikazio lanetan. the sooner the better. And I'm like, there's no way to say, and there's nothing. Ordutik, beste hainbat lanekin ere uztartu du hau guztia. Karrikan mugaz gaindiko plataformaren kide eta kudeatzailea da. Erregidore lanetan aritu izan da, edota irakasle hainbat tailerretan. Ikusleok emanaldiak gozatzen ditugunean, askotan ez gara atzean dagoen bulego lanaz, egin beharreko dei, burokrazia eta hainbat kontuz jabetzen. Baina hori guztia ere, egin behar da. Horretan guztian dihardu besteak beste nahiak, eta berarekin lan hori ere ezagutu nahi izan dugu. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Naia Muñoz Murua. Kaixo, arratsaldean. Arratsaldeon Naia, uste dut egingo dizudan galderaren erantzuna dagoeneko badakidala, baina bigarren kafearen kafe hutsa izena duen tarte honetan, lehenengo galderanik egiten dut, ia hori bakarrik batzutan, eta honakoa da, kafezalea zara bai, ala ez? Bai. Hala! Esnearekin. Begira. Zer dan, galtzailearen helduleku lehun hori, Oiana eta Goiuri ez dira kafezaleak eta beti ukitzen dugu hemen olako pikea. Eta orduan zuk esan ez esnearekin, eta ja, esneari heldu diote espazio aman komun babalitzen zela. Bai, da. Ez da inkafea. Hori tea zen, ez? Bai, infusino bat. Ba, Naia, galdera beginda, arratsaldeon, ongi etorri bigarren kafera, Oiana Maritorenak enbek egingo dizkizu galdera serioagoak eta mamitsuagoak bintza. Bueno, arratsaldeon, Naia. Zure biografia aipatu dut pixka bat, eta gustatuko litzake lehenengo galdera hauxe izatea. Nolatan erabaki zenuen ikusentzunezkoak ikastea? Garai hartan ez dakit, baote zegoen hor zerbait txikitatik gustuko zenuena, edo zer eraman zituen bertara? Ba, egitan beti da nik gustatu jataz pila bat dokumentalak eta errealidadea erakusten daben pelikula gustatzen jatazan, pelikula kostumbristak, dokumentalak, bidaiatzeko modu bat da, ez? Beste realidade batzuk ezagutzeko, eta hori gustatu jata pila bat beti danik. Baina, egia da, unibertsidadea, aukeratzekotan nengoanean, edo magisteritza, edo ikusentzun neukan esku artien. Ekiko nebanera bat, baina. Eta azkenan ikusentzun? Idaztea, beti maitatu ditut gehiago irudiak. Bideoa idaztea baino, orduan kasetaritza beharrean ikusentzuna zan nire bidea. Eta bertan aritu zinen, urte batzuetan, sartu zinen mundu txorretan, baina gero bizitzak eraman zaitu askoz gehiago arte eszenikoetara, eta bertan ari zara. Nik esan dut kasualidadez edo kausalidadez aurkitu zenuela edo ezagutu zenuela mundu hau, hori diozu zure biografiatxo batean, zerk harrapatu zintuen mundu honetatik? Ba, egitan, hori rock and rolla dana, azkenean zuzeneko bakoitza, edo ikuskizun bakoitza zuzeneko bat da. Eta maite dut pila bat aurretik zelan horra heldu, baina zuzeneko horrek ere erabat bereziak iruditzen jataz, ez dago aldozu ikuskizun bat 8 bider eta inoiz ez da izango bardina. Eta hori asko gustatu jatan, eta gero lan egiteko erritmoak eta gustatu jatazan. Ikusentzunezkoekin ezberdinak dira, mugitzen den modua ere ezberdina da, aurreko ezberdinak dira, orduan ekoizpen antzekoa izan badaiteke ere, usteot bi bide erdi paralelo, baina ezberdin dirala.
Aipatu dut 2016 urtetik H teatroan zabiltzala. 2010ean sortu zuen Iñaki Ziarrustak H teatroa, hemen izan genuen iaz okerrespanago, iazko ikasturtean zehar. Bai. Nola ezagutu zenuten elkar 2015 urtean uste dut? Eta nola hasi zen zuen elkarlana edo zuen ibilbidea elkarrekin? Elkarre ezagutzen eman, lagun batek, komunian geunkan lagun batek, esan zian, begira, Iñakik behar du pertsona bat bulego lanetarako, ez dakiz zer egia da ni, Tenerifetik uste dut denpora ez asko nero iala Bilbon. Pizkat ere, 2 urtetan zehar kanpoan egon ostean, pizkat, erdi galduta edo, aterrizatzen egon. Eta esan ustean, Iñakik nahi dau pertsona bat, behar dau pertsona bat bulegorako, eta nik uste zure perfila, zuk perfila daukazula. Geldituko zara beragaz? Eta bai, eta gelditu ginen someran. Eta bera egoan bihotzalataria ikuskizuna prestatzen, orduan agertu zen atxaskol super luze batzuk, daukazala, baltzak, gorro bat, ez dakit, oso, bera berezia da. Eta agertu zen estetika oso berezi batekin entzaio bat eta gero, ez dakit zer. Eta gelditu nintzen flipatuta, baina niri olako estetik beti interesa mote hostie, ez? Nik igual autori korbata bat baino. Eta berba egiten hasi ginen, eta hasiko naz, eta gaur arte. Eta gaur arte, gu justu orain streaming bidez jarraitzen gaituzenek Tomirish lanaren argazkiak edo irudiak ikusten dira. Ez esango zenuke bereizten duela beste konpainia bat zuen aldean H teatroan? Nik esango nuke oso gai sozialak adibidez lantzen dituzuen. Normalean euskaraz, sortu behintzaz euskaraz egiten duzuek, gero hitz egingo dugu banaketa agian batean ere gazteleraz edo egin izan duzuela. Baina zer dauka H teatroak zurekin bat egiten duena? Euskeraz eta sortzen dugu. Gu euskeraz bizi gara, orduan guretzat erabat arrunta da euskeraz sortzea, gure hizkuntzan sortzen dugu, bakarrik euskeraz, eta beti izan da bakarrik euskeraz. Eta gero, ez dira dokumentalak, baina egia da lantzen ditugula gai sozialak eta bihotzetik batez ere, sortzen dugu oso modu zintzoan. Eta hori asko gustatzen jat. Egia da ere, garela konpainia bat, ez ditugula bakarrik ikuskizunak sortzen, baizik eta pixkate bion artean, gara navaja suiza esaten den horretako bat, bakotzak, orduan hartzen dugu ikuskizun baten inguruan dagoan ia guztia. Batzutan beharrez, beste batzutan gustatzen jakolako. Baina, holan da. Aipatu duzuzu pixka bat, H teatroan antzeslanak sortzeaz gain, beste konpainia batzuei ere, hori estenografiak egiteko aukera ematen diezuela, eta beste hainbat kontu nolatan, hasi zineten, hau sorreratik egin duzuen zerbait da, edo pixkanaka egiten joan zareten zerbait? Iñaki, ez da gizela esaten da euskeraz, oso abila da, eskuekin oso manitas da, eta bera, denpora asko egon zan konpainia baten, eta hor egiten ebazan gauzak, ez da? Eta bere kabuz sortu ebanean H teatroa, jarraitu eban pixkat, besteentzako estenografiak egiten, baina batez ere gure estenografiak. Eta denpora aurrera joan ala, egia da, gero eta enkargu gehiago ditugula, eta horrexegaitik maiatzetik daukagu tailer barri bat, tailer handi hartu dugu, estenografia handiagoak egiteko, momentu berean estenografia ezberdinetan lan egin ahal izateko, eta izan da azken apostu egin duguna konpainian. Orain, atzerrian lurra garratz lanaren irudiak ikusten ari gara, kasu honetan zuek etzen duten hau sortu lana, baina bai estenografia, ez da? Bai, parte bat bai maila eta askotan ez dugu guk guztia egiten, baizik eta elementu batzuk, atretzo edo estenografia esati batzuk egite ditugu, bai horre gauza batzuk egin genduzan, bai. Jakin dezazun orain Inigoak azalduko dizu,
Ez? Bueno, zuk azaltzen ezake. Astetik astera lotzen zaituztegu, gonbidatuak, ostegunetan gurekin izaten zareten kafe utxeko protagonistak, eta astetik astera gonbidatuak galdera bat bidaltzen dio aurrekoari. Honek ez esan nahi galdera bat utzi behar duzuenik itxu-itxu. Astean zehar, oianak esango dizu aizu, nahi, badatorren ostegunean hau edo beste eta galdera bat bidali duzu. Bueno, aurreko asteko gonbidatua, Arkaitz Gartziandia aktore izan zen, eta galdera gutzi duzuretzat. Kaixo naia, Arkaitz Gartziandia naiz, aktorea. Bueno, gure lana, holtza gainean eta ikusten da, eta publikoaren aurrean egiten dugu, eta badakigu, ez da, aktoreok egiten dugu lan hori, edo zein den, eta ikusi egiten da. Aldiz, zeuena, ez da modu batean ez da inbeste ikusten. Orduan, gustatuko litzaiake jakitea naia zein den zehazki zure lana. Zer dan zuk egiten duzuna. Bai? Hala, besarka handi bat, aio. Bueno, hola, galdera holistiko egin du. Zer da egiten duzuna? A ber, ia, zen antoiatzen. Egiteot komunikazioa, hori, usteot iztenagatik errezena dela azaltzen, ez? Egiten ditugun bai ikuskizunak edo konpainiak egiten dituen gauzak komunikatu. Eta ez bakarrik jendea jakin daian zer egiten dugun, baizik eta, saiatzen gara, jendea antzokitara joatea, eta, horma hori apurtzea da gure helburua, ez? Komunikazioarekin batez ere. Webgunea, sare sozialak, mailak eta, lako gauzak. Gero banaketa. Banaketa azken finean da, guk egiten ditugun ikuskizunak saltzea edo saltzen saiatzea. Izango litzateke. Bai, udaletxetako kultur teknikariekin edo espazio pribatuetako kudeatzaileekin, dependitzen du. Nire lana kasu honetan, erresa kakots handi batzuen artean da, Euskal Herrian bakarrik lan egiten dugulako, ez? Orduan eremua kontrolatu daiteke. Ez da, estatu mailan adibidez banaketa egitekotan, egin izan neban, Xakti Olaizolarekin aspaldi, zailagoa da, lurralde handiagoa dalako, batez ere. Eta orduan, saldu. Eta gero, ekoizpena, Inakirekin batera, azkenean ekoizpena da antolakuntza. Hau da, ikuskizun bat ideia danetik gauzatzeraino. Orduan, lehengo pentsatzen dugu zertaz nahi dugun hitz egin. Pentsatzen dugu norekin nahi dugun lan egin. Horretarako, dirua lortu behar da. Diru laguntzak eskatu edo dirua lortu. Hori guztia antolatu, entzaioak hori guztia, azkenean palito bakoitza bere lekuan egotea, gaztelua ez erortzeko. Eta hoxe, usteot. Lan izugarria. Ez da, askotan hori esaten dugu, begira ze polikia hemen ikusi dudana, eta atzetik datorren eta dagoen hori guztia, Zerraz, ez duan pentsatzen. Eta lan hori ondo egitea ze garrantzitsua da. Bai. Zuk esan duzuna asko gustatu zaitez, makiltxo bakoitza hori edo dena bere lekuan egoteko edo egotea ahalbidetzen duen hori guztia. Lehen, aipatu duzu banaketa egiten duzuela, banaketa zuek sortuak ez diren lanena ere egiten duzue. Egin izan dugu. Orain lehen esan dudan moduen apostua izan da estenografiak tailer barri handitzea, orain dela pandemiarekin liatzen az, baina 4 urte edo esango neuke, egin genuen apostu bat, gure ideia romantikoa esan, nolabait plataforma bat sortzea, banaketa plataforma bat, eta euskerazko ikuskizunak banatzea. Euskerazkoak ez bakarrik euskeraz diralako, baizik eta gure unibertso horren barruan sartzen ziranak ere, ez? Eta saiakera hori egin gendun, baina oso zaila izan zen. Zaila, Euskal Herriko merkatu euskalduna ez dalako handia, eta pastela banatu behar da, askotan banatzailea dago udaletxe eta konpainiaren artean, orduan batzuentzat gehiegi da insistentzia eta besteentzat
ez da nahikoa salmenta, komplikatua da. Kontatzen hasi zarenean hau esan duzu, gure ideia romantiko horretan, ez? Behar da pixkat romantizismo hori eta arte eszenikoetan eta hori aurrera egin alizateko eta txoko ezberdinetara iristeko, behar da. Bai. Ez dela ezakitzelan. Ja, bai. Eta kasu horretan adibidez, uste dut orduan banaketarena pixka bat alde batera utzi duzuela gehiago, eta orain eszenografietan eta pixka bat gehiago ari zaretela, ezta? Hori da ulertu dudana. Bai, orain azken finean banatze ditugu gure ikuskizunak. Eta da orain lehen aipatu dozun oiana, ziburun egongo dela asteburuan ere, egoilean banatzen dugula, koprodukzio bat dalako. Ados. Orduan koprodukzioa denean horrelakoetan egiten duzue. Nik galdera hau badaukat, aipatu dituzu egiten dituzula lan asko. Baina nik esan dut argiteknikaria ere bazarela. Argiteknikari lanetan aritu zara antzeslanen batean? Edo asmoa izan duzu? Izan itzan eta zertxo bait egin neban, baina azkenean nire eguneroko bizitzan, nire eguneroko lanetan beste gauza batzuetaran nago eta orain foko bat edo kable bat hartu behar, bueno, kableak tolesteko ondo, baina zurguru hartzen naz eta ez dut disfrutatzen. Egin behar bada egiten dut, baina gero eta gitxiago. Bai, hori bai da, alboratu dodana. Beraz, patxa egiteko edo demek gisa ruteatzeko gogorik ez daukazu nahia. Bueno, patxa, baina gero, badaki guztelio dan horrek kableak zer ez dabil, ez dakigu, eta sortze kable dago. Patxa du puntu zen bat, ala ere. Patxara sartzen baduzu, patxara sartu behar da. Patxa da... Entzulen gatik, Naia, zuk azalduko duzu igual edo neronek? Patxa izango litzateke antzerki baten kasuan, antzoki batean, argiteria guztia, argiteria konbentzionala, gero leda sartu denean beste kontrol baten bidez hijo baino, Fresnelak, PC-ak, rekorteak, erabiltzen diran foko konbentzionalaiek guztiak, egiten dira bideratu sistema elektriko konbentzional batetik. Patxa dauzkena da, zuk argimaiaren kanal bat, 7 kanalan nahi dezu izatea, antzokiko foko ura kontrolatuko duena. Foko ura dago bara batean zintzilika, eta zirkuitu hori da igual 227. Horren egiten duzuna da patxean, azpitik gora, lotu, 7, 227. Horrek egingo du, zure argimaian hori kontrolatzea. Eta hor, gauzoriek ondo egin bardia, eta batzutan ez nahi, azten direnean utxe egiten, erotzeko modukoak izaten dira argi teknikariaren lanak. Bai, gero zuzenekoa gustatzen jataz, zuzeneko boloa bota eta hor jolastu eta horrekin ez nazain urduri jartzen, baina muntaia eta ia dana ondo dabilen erarte ez dut ondo pasaten. Normala, bai, baduka bere tensioa eta hori arazoa konpontzi izaten da, bere gauza, baina tira. Polita da liberean, dena da polita, prozesu guztia. Bai, claro, bai. Niri ere, nik ez dutu ezer ulertzen horrelako gauzitaz. Niri gustatzen zain, nik umeekin emanaldiak egiten dituanean, argiekin jolastea, oso politia irutzen zait. Baina gero, nola lotuta dauden gauzak eta, nik maia prest daukat, jakina. Bai, ez dakit. Aipatu dut lehen, Karrikan plataformako kide zarela. Konta dezakezu pixka bat, zer den plataforma hau, entzulek ere jakin dezaten? Bai, noski, nik Karrikanen eroaten dut bulego teknikoa. Jemimakanerekin batera. Karrikan da plataforma bat, bilduta daude Euskal Herriko udaletxe ezberdin batzuk, orain aipatuko ditut, eta orduan 2 urtero edo urtetzen da diru laguntza bat, kale arteak egiten dituen konpainia hasi berri bat laguntzeko. Orduan ateratzen da deialdi bat, bialtzen dira proiektuak eta aukeratzen dira normalean bat edo 2 proiektu. Proiektu honetan daude Hendaiako udala, Bilboko udala kalealdiarekin, Gasteizeko udala kaldearterekin, Antzoaingo udala, dantzagunea espazioa jartzen dabelako, entzeguetarako eta, Arrigorriaga, Iurreta, eta astuko dut igual baten bat, baina uste dut horrek dirala. Eta emoten da, diru kopuru bat emoten da, eta erresidentziak, egonaldiak, eta mediazioa,
ideia da konpainia hasi berri bat pizkat bideratzea. Zaila da oraindik konpainia hasi berrientzat beraien bidea egitea. Zailtasun asko daude. Oso, eta proiektu hau oso polita da, aukeratua izatekotan noski, aukera daukazulako lehengo urtean estreinatut, eta astuiat, Umore Azoka Leioan. Umore Azokan estrenatzen da normalean, eta badaukazu urte horretan, 6 emanaldi, Euskal Herriko jaialdi eta herri nahiko potenteetan. Orduan aukera oso polita da, diruaz gain, lana erakusteko aukera hori ere. Eta zuk askotan holtzan dagoen jendeak eta ikusten du, ez? Emanaldi asko ditugu, ez? Hone funtzionatzen du, ez? Baina agian zuk ezagutzen duzu gehiago sektorea ere barruti programatzaiekin harremana izaten duzu, udalekin, diru laguntzak. Nola ikusten duzu momentu honetan irribarrez ari zara ez dakinik? Lasai ez hemen, sektorearen egoera edo esango zenuke? Egitan esan behar neban, hau zer da, negarra egiteko momentua. Orduan horregatik hasinaz barreka, barrutik. Bueno. Konpentsatzeko. Bai, a ber, arteak orokorrean, eta bere osotasunean, nahiko sektore prekarioa da, ez? Beti da nik izan da. Orduan, prekarietate horren barruan, hemen nire liburuaren inguruan ingot berba, bale? Bai. Hortarako gomiodu zaitu, Bai. Prekarietate horren barruan euskeraz bakarrik aritzea, dala nik beti esaten dut eta defendatzen dut dala autu politiko bat, ez? Euskeraz bakarrik aritzea, prekarietatean jartzen zaitu gehiago, hori errealidade bat da. Baina, aukera bat da ere, orduan, aurrera. Gertatzen da Euskal Herrian, herri guztietan ez dela programatzen antzerkia euskeraz guztiz. Oso arraroa emoten badau ere, askotan edo herri batzuetan, aurrentzako antzerkia euskeraz izaten da gehiena, baina helduentzako antzerkia gero gazteleraz izaten da gehienetan, ez leku guztietan, eskerrak. Baina gertatzen dira holako gauza arraro batzuk, ez deuskuena bidea erresten, baina ez dugu negarrik egingo. Aurrera egingo dugu, ezta? Betiko moduan. Eta uste duzu nolabait lor daitekeela ikuslegoa erakartzea edo konpainiak askok egiten duzu pixka bat sentsibilizazio lan hori edo hormak lehen aipatu duzu hormak nola apurtu eta kasu batzuetan zer egin daiteke ikuslegoa pixka bat erakartzeko antzokietara eta horrelakoetara? Hori da gai bat pandemia aurretik horregoala ez, baina pandemia eta gero gure egunerokotasunean dagoen gai bat da erabat. Egia da pandemia bukatu zanean, tabernak itxita guazala, jentea hasi zan antzoketara joaten pila bat, gainera musika oraindik jesarrita zan, orduan, emoten eban antzerkia, dantza, arte eszenikoak zirela planik onena. Eta, baziran. Baina gero normalitate barri post-pandemiko honetara bueltatu garenean, edo, egia da publiko arazoak daudela. Ez leku guztietan, baina orokorrean usteot onartu behar dugula pandemia eta gero publikoaren aisialdiko planak edo aldatu dirala. Eta usteot oraindik ez dakigula zeintan tekla egokia. Ez dakit, askotan esaten dugu barreka, igual antzerkia ikustera, ez dakit, jarriko dugu barra bat, ez? Eta jentia sartzia garagardo batekin zergaitik ez, edo brometan esaten dugu zelako batzutan marzianadak emoten da besanak, baina egia da zerbait egin behar dela eta oraindik ez dakigu oso ondo, zer orokorrean. Tekla ezberdinak. Bigarren astea jarraian aipatzen dena... Antzerkia eta zerbeza. Antzerkia eta Simon zerbeza. Fuxekin ere aipatu zen, no? Simunek aipatu zuen, emanaldiaren ondoren adibidez Gaztezenan badagoela barra bat, antzoki zaharra ere aipatu genuen baduela bere barra, baina horiek itxiak egon direla urtetan, eta berak nahi zuen behintzat emanaldiaren ondoren solas gune bat ere izan zedila, jendeak pixka bat partekatu, eta
elkarrizketa ere pixka bat sustatu Egia horrez. da, oso tristea dela. Eta egin zuten. Bueno, zorionez edo zoritxarrez, normalean euskal antzerki batera joaten zarenean, euskal kulturaren bueltan edo gabiltzan edo nork topatzen dugu ezagun mordo bat, zuek antzerkiaren giroan zabiltzatela erabat, segura are gehiago ez, eta ikaragarrizko pena ematen du jende hola pixkat presak agurtu eta euriari badu eta bantzogitik atera, agur, eta jo hartu zenuke tragoxka bat edo kafe bat, danako alasai antzerkia komentatzen edo pixkat jendearekin elkar banatzen hori, eta egia da hori bintzat albidetuko lukela ez. Bai, izan daiteke modu bat ere, eta pixkat hitz egin eta gaiaren inguruan aritu eta hausnartu, eta bai. Eta esperientzia luzatu, ez? Hori da. Guzti, gero ere, konpartitu eta... Bai, egia da leku guztietan agian ez dela aukerarik izango, baina hain zaila ere akaso ez letzatek izango. Barra horien kudeaketarako egia da, gero baimen berezia behar direla, ostalaritza baimenak eta bestelakoak, baina tira, naia produkzio gaietan ja tope da bilela, IAE bat gehiago aktibatu eta, venga, barra kudeaketa ere sakura sartuko dugu. Zer den eskaldetu, Bi galdera motxe egiteko, bat ezakit oso motza izango den, baina asko gustatu zait eta galdetu nahi dizut. Zer den zuretzat kultura? Zure WhatsAppian bertan esaldi oso politia dago, kulturari gabeko herria, arimari gabeko mundua, uste dut horrekin dena esaten duzula, baina zer ematen dizu zuri kulturak? Kulturak, holan, filosofiko egia jarri barik eta luzatu barik. Filosofiaren eguna da gaur? Bai. Jar zaitezke. Bai. Ez, kulturak nik uste dut emoten dozkula almena amesteko, bidaiatzeko, desiratzeko, ezagutzeko, sentitzeko, ez? Nik ez dut imaginatzen ere bizitza musika barik, liburu barik, pelikula barik, antzerki barik, dantza barik, ez dakit zer izango litzateken hori. Ze polita. Bai. Eta gainera aipatu duzu hasieran ikusentzunezkoak nahi zenituela ikasi irudiarekin amesteko balio zuelako, bidaiatzeko, ez, pelikulek eta begira nola lotuta dagoen dena, azkenan zuk egiten duzun horrekin ere. Eta beste amaitzeko zeia bera laseiak ditugu bueltan, teatroaren orain, zer ikus dezakegu ze, emanaldi edo ikuskizun bat baino gehiagorekin zabiltzate, ezta? Zer daukazue orain esku artean? Jendeak, hortxe, gera dadin. Bai, orain daukagu aurreko hilabetean estrenatu gendu Iñaki Ziarrustaren 4. bakarkakoa, Balbea, heriotzaren inguruan eta heriotzara heltzeko azkenengo momentu horren inguruan egiten dau berba, bera bakarrik, gurpildun alkin batean, Tomeriz eta gero, poldans eta gero, honetan tokatzen da gurpildun alkin batean. Daukagu hori, Tomiriz oraindik badabil, badaukagu ere Kaskarot. Bai, gainera mengo Gartxot, bertan dabil. Bai, Gartxot. Badaukagu Lubaki Lainotzua, helduentzako, belaunaldien talkearen inguruan doana, eta sorpresatxoak datoz. Haipain nahutuko dugu. Momentuz ideia romantiko horretan dago, baina, Gartxotekin ere hortik zerbait, lantalde polita. Eta egingo dugu ikuskiz emanaldi bat oso berezia, begiratu behar dut data, baina da Izarnan, zerbaitean, ermita batean bihotzalataria. Azaroan bertan? Bai, justo gaur egonaz, begiratu behar dut, gaur egonaz egiten hilabete honetako emanaldien zerrenda, eta hemen daukat. Orduan, da 26an. 26an, larun bata, Aizarnan esan duzu, ermitan. Datorren asteko gure agendan ere aipatuko dugu, ezta? Datorren astea da, bai. Datorren astean izango da. Eta gurtuko dugu Naia Muñoz Muruan, mila esker guretzate tartetxo hartzeagatik, bigarren kafea hartzeagatik, lehenengoa Gartxotekin hartu zuen, baina bigarren kafearen konbalidazioan sartuko dugu, eta 3. kafe hortarako tarte ere topatuko dugu nahi duzunean. Infusioa. Edo infusioa. Baina, kafezalea bada, bigarren kafean kafea aterako diogu, urrangoan. Naia Muñoz,
Mila esker eta entzuleari utziko diogu azken segundo hauek entzuten Joseba Irazokiren kantu berriak gaur atera baita eta gomendatzen dizuet bai entzule eta baita nahiari ere uste gustatuko zaiola Oiana zuri ere Goiuri bideoklipa txotxongilo giroan egindakoa da eta oso elan ederra egin dute. Gaur bertan estrainatu da Luka kantua ia entzuteko astirik ez dugu izan baina egin zuen bilaketa edota bihar ere saiatuko gara bigarren kafean kantu ederrau eta bideoklipa hau erakusten. Eta hori esan da orain bagoaz, Oiana datorren ostegunera arte, Goiuri bihar arte, eta zuri entzule plazar baduzu bihar 4:05 hementsi izango gara, naiz irratian, bigarren kafean. Aio, ondo izan. Keep calm and bigarren kafea.